Kaixo lagunok, Patxi Juaristi naiz, estatistika eta gizarte ikerketarako teknikak erakusten ditut, eta gaurkoan teknika kualitatiboei buruzko emango dugun ikastaroa aurkeztuko dizuet. Zeintzuk dira ikasgaiaren helburu orokorrak? Bueno, dakizuen bezala, zenbakietan, koefizienteetan, estatistiketan, eta zenbakietan oinarritzen diren ikerketa tekniken aurrean, fenomenoen esanahiak sakonean aztertzen dituzten teknikak ditugu. Alegia, adierazgarritasuna ziurtatu ezin duten, baina zenbakien azpian eskutatzen den informazio konplexu eta aberatsa sakonean ezagutzen laguntzen diguten teknikak ditugu. Hain zuzen ere, ikastaro honetan, gizarte zientzietan asko erabiltzen diren lau teknika aurkeztuko dizkizuet. Sakoneko elkarrizketa, eztabaida taldeak, behaketa eta Delphi teknika. Banan-banan, hauetariko bakoitza aurkeztuko dizuet ondoren. Sakoneko elkarrizketarekin hasiko gara. Sakoneko elkarrizketa, informazioa lortu asmoz elkarrizketatu baten eta elkarrizketagile baten artean egiten den elkarrizketa profesionala da. Pertsona biren eta bakarrik biren artean egiten den elkarrizketa da. Hau azpimarratu egin nahiko nuke. Askotan entzuten ditut, bi pertsona joaten direla sakoneko elkarrizketa bat egitera, edo pertsona bakarrak bi pertsona elkarrizketatzen dituela, horiek ez daude ondo eginak. Sakoneko elkarrizketa, biren eta bakarrik biren arteko elkarrizketa da. Hain zuzen ere, sakoneko elkarrizketek eskatzen duten lasaitasuna, etxekotasuna, anonimotasuna apurtu egingo lirateke, elkarrizketagile edo elkarrizketatu bat baino gehiago parte hartuko balukete. Zeintzuk dira sakoneko elkarrizketen abantailak? Lehen esan dudan bezala, sakoneko elkarrizketen berezitasun bat da, anonimotasuna, intimitatea, konplizitatea, etxekotasuna. Hain zuzen ere, horrelako gaiak eskuartean dauzkagunean oso teknika egokia da sakoneko elkarrizketa. Aztertu nahi dugun gaiak modu agerian aztertzeko zenbat eta arazo gehiago izan, hau da, beste batzuen aurrean kontatzeko arazoak egon daitezkeela informazioa ematerakoan beste batzuen aurrean egoteak mugatu egingo duela elkarrizketatua pentsatzen badugu, eta gomendagarriagoa da sakoneko elkarrizketa erabiltzea. Hori da lehen abantaila, etxekotasun, konplizitate, anonimotasuna lantzeko oso teknika egokia dela. Bigarren abantaila zein da? Aztertzen diren gaien arrazoiak, zergatiak edo ondorioak sakonean ezagutzeko informazioa aberatsa lortzen dugula. Teknika oso ona da gai bati buruz informazio gutxi daukagunean. Hau da, askotan gertatzen zaigu, ez daukagula informazio askorik, gai baten inguruan ez dagoela libururik, artikulurik, teoriarik, eta orduan, gaira hurbiltzeko oso teknika egokia da. Eta, printzipioz, elkarrizketak ikerlariak berak egin ahal ditzakeen heinean, beste teknika batzuk baino merkeagoa izan daiteke. Hain zuzen ere horregaitik askotan gizarte zientzietan egiten diren tesietan askotan erabiltzen da sakoneko elkarrizketa. Ikerlariak berak sakoneko elkarrizketak egin ditzakeelako eta hori modu merkeagoan lortu daitekelako informazioa. Abantailekin batera, sakoneko elkarrizketek desabantaila batzuk ere badauzkate. Kontuan izan behar duzue, elkarrizketan oinarritzen den teknika bat dela. Eta nolabait, gerta daitekeena da elkarrizketatuak, naiz eta borondate ona izan, arazoak izatea, guri interesatzen zaigun informazioa emateko. Bereziki, jende nagusia, oso nagusia denean, edo umeek, edo talde bereziek, eta askotan arazoak izan ditzakete euren iritziak adierazteko. Bigarren desabantaila zein da? Nahi eta nahi ez elkarrizketa gilea edo ikerlaria elkarrizketatuaren menpe dago. Guk gidoi bat prestatuko dugu, gidoi horren arabera galderak eta gaiak aurkeztuko ditugu, baina egia da elkarrizketatuak erabakiko duela zer kontatzen digun. Da batzutan gerta daiteke aurrean daukagun pertsona horrek informaziorik nahi ez ematea edo gehiegi sakondu nahi ez izatea edo azken finean lehen esaten nuen bezala elkarrizketatuaren menpe gaude.
Azkenik kontuan izan behar dugu teknika erreaktibo bat degala. Hau da, elkarrizketagile bat dago, eta elkarrizketagile batek eragina dauka aurrean daukagun pertsonarengan. Hau da, gure galderak egiteko moduak, gure itxura, gure ahotsaren tonuak, hau da, horrek denak eragina dauka elkarrizketatuarengan, eta hori batzutan izan daiteke informazio kutsatuaren sorrera. Ez ahaztu, teknika erreaktiboa da. Abantailak eta desabantailak ikusi ditugu, eta orain hitz egin dezagun pixka bat sakoneko elkarrizketa motei buruz. Bi irizpideren arabera sailkatu ditzakegu sakoneko elkarrizketak. Alde batetik, elkarrizketaren orokortasun mailaren arabera, sakoneko elkarrizketak izan daitezke holistikoak edo fokatuak. Hau da, nolako elkarrizketa egingo dugu? Modu orokorrean hitz egingo dugu, gai guztiei buruz hitz egingo dugu, edo ez, oso gaia, oso zehaztuko dugu asko fokoa jarriko dugu eta asko zehaztuko dugu aztertu nahi dugu. Beraz, hori da lehen irizpidea. Edo, bigarren irizpide bat, sakoneko elkarrizketak bereizteko da, elkarrizketagileak duen kontrol maila. Eta horren arabera dauzkagu elkarrizketa zuzenduak, hau da, nik gidoi zurrun bat daukat, eta gidoi zurrun hori jarraitzen dut, galdera bat bestearen atzetik eginez, edo gai bat bestearen atzetik aurkeztuz. Elkarrizketa zuzenduak edo ez zuzenduak. Hau da, ez zuzenduak dira, elkarrizketatuari libre utzten diogunean. Hau da, berak jartzen du ritmoa, berak erabakitzen du zertaz hitz egin nahi duen, hau da, askatasun asko ematen diogu. Kontuan izan, elkarrizketa mota hauek tipo idealak dira. Bueno, baina irizpide bi hauek kontuan hartuta 4 eratako sakoneko elkarrizketak agertzen zaizkigu. Elkarrizketa holistikoak eta zuzenduak, hau da, pertsona horri galdetuko diogu denari buruz, eta gainera, baina zuzendua izango da, guk gidoi zehaz bat izango dugu eta horren arabera egingo dugu elkarrizketa. Elkarrizketa izan daiteke fokatu, hau da, gaia asko zehaztuko dugu eta zuzendua izango da, gainera, gure gidoia jarraituko dugu galderaz galdera, edo izan daiteke elkarrizketa holistikoa eta ez zuzendua. Izan daiteke, hau da, gaia oso maila orokorrean aztertuko dugu eta modu ez zuzenean, hau da, libre utziko diogu elkarrizketatuari, berak jarri dezan elkarrizketaren ritmoa eta berak erabaki dezan zertaz hitz egin nahi duen, zertaz ez, eta pixka bat, berak erabaki dezala elkarrizketa nolakoa izango den. Eta azkenik elkarrizketa fokatua eta ez zuzendua daukagu. Elkarrizketa fokatua, esan dugun bezala da, oso ondo zehaztua daukagunean zer ikertu eta zer galdetu nahi dugun. Eta ez zuzendua da, elkarrizketatuari libre uzten diogunean. Hauek dira 4 mota garrantzitsuenak, baina egia esan, normalean guk zer nolako elkarrizketak egiten ditugu. Egiten duguna da, erdi egituratutako, izaten dira erdi fokatu eta zuzendu erdi ez zuzendua. Horrelako zerbait izango litzateke guk gehien erabiltzen ditugunak. Erdi egituratutako sakoneko elkarrizketak. Hau da, elkarrizketa fokatua eta zuzenduaren eta elkarrizketa fokatua eta ez zuzenduaren tartean egongo litzateken zerbait. Zeintzuk dira sakoneko elkarrizketak egiterakoan kontuan izan behar ditugun prozesuak? Alde batetik elkarrekintza prozesua daukagu. Zertan datza elkarrekintza prozesua? Elkarrekintza prozesua da harreman egoki bat garatzea aurrean daukagun elkarrizketatuarekin. Hau da, oinarri on bat sortu behar dugu aurrean dugun elkarrizketatuarekin gero informazioa lortzeko. Hau da, informazioa ateratzeko. Informazioa ateratze prozesua da sakoneko elkarrizketan daukagun bigarren prozesua. Harreman egoki bat garatuko dugu eta harreman egoki horrek etxekotasun, anonimotasuna, hori dena ziurtatzen dugunean informazioa lortzeko aukera izango dugu. Baina alferrik da informazioa lortzea hori behar bezala gordetzen ez badugu. Eta informazioa behar bezala gordetzeko behar duguna da toki egoki bat sakoneko elkarrizketa egiteko eta gainera ondo grabatu behar dugu. Hau da, elkarrizketatua alden gutxien molestatuz, beregan alden eragin gutxien sortuz, grabatu egin behar dugu elkarrizketa. Eta bukatzen ari nahi sakoneko elkarrizketarekin, baina hiruzpalau hitz egin nahiko niztuzke, zerbait esan nahiko nuke txostenari buruz. Bueno, txosten guztiek bezala,
sakoneko elkarrizketetan oinarritutako txostenek, sakoneko elkarrizketetan oinarritutako ikerketek, berezitasun batzuk dituzte. Eta berezitasuna da, hain zuzen ere, gure txostenean, gure emaitzak aurkezterakoan, aipamen zehatzak tartekatu behar ditugula txostenean. Hain zuzen ere, baieztapen, elkarrizketatuaren aipamen edo baieztapen horiek erabiliko ditugu, guk esaten dugunari zentzua emateko, edo gure interpretazioak sendotzeko. Beraz, komila artean, pasarteak sartuko ditugu elkarrizketatuek esandako esaldiak erabiliz. Eta beste puntu bat garrantzitsua dena, sakoneko elkarrizketetan oinarritutako txostenetan, eranskinek garrantzia dute. Eta hain zuzen ere ez ahaztu 3 eranskin sartu behar dituzuela. Alde batetik fitxa teknikoa. Elkarrizketatu bakoitzari buruzko fitxa teknikoa. Horrek ez du esan nahi izen abizenak jarri behar dituzuenik, baina bai pertsona horrek kontatu diguna azaltzeko edo ulertzeko lagundu dezakeen informazioa. Mutila edo neska den, adina, nongoa den, edo ze ideologia edo, hor egon daitezke irizpide desberdinak gure gaiaren arabera, kontuan hartu beharko ditugunak pertsona horren fitxa teknikoa egiterakoan. Ondoren aipamen zehatzak sartu ditzakegu edo egin genezakena da elkarrizketa guztien transkripzioa. Eta azkenik ez ahaztu gidoia sartu behar dugula. Sakoneko elkarrizketekin bukatu dut eta orain eztabaida taldeekin hasiko naiz. Sakoneko elkarrizketetan esan ditugun gauza asko baliokoak dira hemen ere. Zer da eztabaida taldea? Eztabaida taldea informazioa lortzeko moderatzaile baten eta taldekide batzuen artean egiten den eztabaida da. Eztabaida honen bitartez, taldekideentzat garrantzitsua eta adierazgarria dena ezagutu nahi du moderatzaileak edo ikertzaileak. Azken helburua da, gai baten arlo garrantzitsuenak ezagutzea, gai horren inguruan taldekideen artean egon daitezkeen ikuspuntuak ikertzea eta adostasun eta desadostasunak aztertzea. Kasu honetan moderatzailearen lana oso garrantzitsua da. Moderatzaileak emango ditu eta kenduko ditu hitzak. Kasu honetan taldea bitarteko oso egokia da, talde eztabaida taldean parte hartuko dutenen iritziak ezagutzeko. Hain zuzen ere, taldea provokatzaile oso egokia delako. Zeintzuk dira abantailak? Esan dudana, taldea zirikatzaile oso ona dela. Ezken finean, batzutan guk ideiak ez dauzkago argi, baina nahikoa da beste batek guk pentsatzen dugunaren aurkakoa esatea, gure ideiak ordenatzeko eta gure iritzia zehazteko. Pertsona batzuk arazoak izaten dituzte beraien ideiak egituratzeko, pentsatzen dutena adierazteko. Eta eztabaida taldeak zertan laguntzen du, hain zuzen ere horiek azaleratzen. Eta oso teknika egokia da, eta bigarren abantaila batera aipatu nahiko nuke, oso teknika egokia da iritzi edo eta ikuspuntu asko inplikatuta dauden prozesuen arlo guztiak ezagutzeko. Baina, teknika guztiek bezala desabantaila batzuk baditu. Kontuan izan, gai batzuk ezin direla taldean aztertu. Lehen esaten nuen, sakoneko elkarrizketen abantailetariko bat dela, gai intimoak, tabuei loturikoak, anonimotasunari loturiko gaiak aztertzeko oso egokia dela. Justu eztabaida taldeak horren aurkakoak dira. Gai bat pentsatzen badugu, oso konplexua dela taldean hitz egiteko edo intimoa dela edo tabuei loturikoa edo, eztabaida taldeak ez dira egokiak. Kontuan izan, bigarren desabantaila da, hau ere teknika erreaktibo bat dela. Hau da, moderatzaile bat dago eta gainera taldekide batzuk daude. Horrek zer sortu dezake, askotan gure iritziak emateko zailtasunak, lotza ematen digulako gu pentsatzen duguna esatea, edo beste neurrean ez ditugulako nahi kontatu gauza batzuk. Beraz, teknika erreaktiboa da. Eta sakoneko elkarrizketetan bezala, gu
moderatzailea edo ikertzailea taldekideen menpe dago, ezta? Guk galderak egingo ditugu gaia eztabaida taldea sustatzen eta jendea lasai egoten eta jendeak informazio eman dezan, ahalegin guztiak egin ditzakegu, baina gerta daitekeena jendeak nahi ez izatea informazio hori ematea, ezta? Zentzu horretan moderatzailea eta ikertzailea taldekideen menpe dago. Oso garrantzitsua da moderatzailearen papera. Eta hemen jartzen ditut moderatzailearen berezitasun batzuk. Bat aipatzeakotan esango nuke, bera gai izan behar dela eztabaida bultzatzeko. Hau da, azken finean, mundu guztiari errespetua erakutziz, taldekideen artean errespetua ziurtatuz, baina lortu behar duena da mundu guztiak hitz egitea eta mundu guztiak bere iritzia ematea. Oso egokia da eztabaida modu egokian hastea eta horretan moderatzaileak garrantzia handia dauka. Azken finean azaldu beharko duelako oso ondo zertarako erabiliko den eztabaida taldea, nork ordaintzen duen, anonimatua ziurtatu beharko du eta abar eta abar. Bera izan behar da gaiak aurkeztuko dituena eta gaiak aldatu beharko dituena. Hau da, berak egin beharko du, gai baten inguruan asko hitz egin bada, hurrengo gaira pasatu, edo gai bat gehiago sakondu behar dela pentsatzen badu, gai horretan insistitu. Neutrala izan behar da, mundu guztiari tratu ona eman behar dio, eta, eztabaida taldea bultzatzeko, oztopatzeko edo bizkortzeko gai izan behar da. Sakoneko elkarrizketak egiterakoan oso garrantzitsua da parte hartzaileen aukeraketa, eta nortzuk aukeratuko ditugu. Guk nortzuk aukeratzerakoan aukeratu ditzakegu adituak, hau da gai bat ikertzen ari gara, eta hartu ditzakegu adituak hartu ditzakegu gai horretaz hitz egiteko, edo hartu genezake gai horren inguruan posizio desberdinak dituzten pertsonen adierazgarriak izango direnak. Beraz, hartu daitezke adituak edo talde adierazgarri bat. Beste irizpide bat da gaiarekiko zer nolako harremana duten pertsona horiek eta sortu ditzakegu talde homogeneoak, hau da, nik gai bat aztertzen dudan heinean sortu dezaket talde bat bakarrik ikuspuntu bat dutenak gai horren inguruan eta gainera sexu bera dutenak edo adin berekoak direnak edo sortu ditzaket heterogeneoak, hau da, nahastu ditzaket ikuspuntu desberdinak, nahastu ditzaket adin edo sexu desberdinetako pertsonak. Gure ikergaiaren eta gure helburuen arabera ondo zehaztu beharko dugu talde heterogeneoak edo homogeneoak egingo ditugu. Printzipioz, talde heterogeneoak egitea aholkatzen da, baina kontuan izan behar duzue, batzuetan talde heterogeneoa egiak sortzen baditugu, arazoak egon daitezkela, eztabaida egoki bat egiteko. Beraz, ondo pentsatu talde homogeneo bat edo talde heterogeneo bat egin nahi duzuen. Eta gero, beti izaten dugun galdera, zenbat pertsona sartu behar ditugu eztabaida talde batean. Batzuentzat talde txikiena 2 pertsonakoa da, eta talde handiena 12koa, hau da. Batzuk esaten dute, moderatzaile, esperientzia asko duen moderatzaile batek, gaia asko kontrolatzen duen moderatzaile batek, 12 pertsona ere moderatu ditzake. Niretzako hori kopuru handiegia da. Baina jarri ditzakun hor, 2 eta 12. 2 eta 12-ren artean niretzako kopuru oso egokia da 7, 8, 9 agian, baina 7, 8ko taldeak oso egokiak dira eztabaida taldeak egiteko. Lehen bezala, hau da, sakoneko elkarrizketak aurkezterakoan esan dizuet 3 prozesu daudela. Eta hemen ere 3 prozesu horiek agertzen dira. Elkarrekintza prozesua, hau da, guk egoera egoki bat sortu behar dugu, etxekotasun, lasaitasun egoera bat, taldekideak gustora egon behar dira eztabaida taldean, eta hori moderatzailearen lana da. Informazioa ateratzen jakin behar du moderatzaileak, gaiak aurkeztuz, gai baten inguruan asko hitz egin dugunean beste gai batetara pasatuz, taldekideen artean hitzak emanez, hitzak kenduz, oreka bat lortzen saiatuz taldekideen artean, eta beraz, informazioa atera behar du. Eta 3. prozesua da, informazio gordetze prozesua. Eta ondo gordetzeko informazioa behar duguna da, toki egoki bat, zaratarik gabekoa, toki lasai bat, taldekide
taldeko kideak gustora egongo diren toki bat, eta gaina behar dugu grabatzeko modu egoki bat. Bueno, hirugarren teknikara pasatuko gara, behaketa zuzenera. Eta zein da behaketa zuzenaren helburua? Teknika honen helburua da gizakien portaerak era sistematiko eta kontrolatuan begiratzea. Eta hortik ikerketarako garrantzitsua den informazioa eskuratzea. Kasu honetan, ez diogu jendeari galdetuko gai baten inguruan, baizik eta jendeak egiten duena behatuko dugu. Sakoneko elkarrizketetan eta eztabaida taldeetan jendeari galdetzen genion gai baten inguruan. Hemen ez, hemen egingo duguna da behatu. Zeintzuk dira abantailak? Hau teknika ez erreaktiboa da, hau da, aurreko bietan esan dut moderatzaile bat dagoen heinean, edo elkarrizketagile bat dagoen heinean, eragin bat dago aurrean dauzkagun pertsonengan, hau da, ikertuak diren pertsonengan. Kasu honetan ez, kasu honetan, behintzat, behaketa modu egokian egiten badugu, ez dago horrelako eraginik ikertuaren gan. Beste teknika batzuetan ez bezala, behaketa zuzenean ikertzaileak erabakitzen du zer den garrantzitsua ikerketarako. Aurreko bi tekniketan esan dizuet, elkarrizketatuen edo taldekideen menpe gaudela. Hain zuzen ere, taldekideek edo elkarrizketatuek erabakitzen dutelako zer kontatuko diguten eta zer ez. Kasu honetan ez, hemen guk behaketa lana egiten duenak erabakitzen du zer behatuko duen. Egia esan, teknika oso egokia da, muturreko egoeretan edo berezitasun batzuk dituzten pertsonak ikertzeko. Batzuetan, pertsona batzuekin ezin dira elkarrizketak egin, edo asko kostatzen zaigu, edo oso momentu bereziak dira elkarrizketak egiteko, eta horrelako egoeretan oso teknika egokia da. Zeintzuk dira behaketaren desabantaila batzuk? Orainaldian gertatzen diren fenomeno eta portaerak aztertzeko balio du bakarrik, nahiz eta egia esan guk izan ditzakegun grabazioak, iraganeko grabazioak ere izan ditzakegu, eta iraganeko grabazio horien behaketa ere egin genezake. Askotan ezin gara egon fenomenoa edo portaera bat gertatzen den momentu berean, edo gugandik urrunegi gertatzen da. Behaketaren bitartez ikertzeko hori ere desabantaila bat da. Fenomeno eta portaera asko izkutuan gertatzen dira. Ez daude oso erraz, ezin ditugu modu errazean behatu. Orduan, normalean edo gehienetan agerian egiten diren portaerak eta fenomenoak ikertzeko balio du teknika honek. Kontuan izan ere, gure lana behaketa egiten duenak, bere lana modu ageriegian egiten badu, hau da, hor eragin bat egon daiteke. Printzipioz esan dut teknika ez erreaktiboa dela, baina gure behaketa modu oso agerian egiten badugu horrek eragina izan dezake ikertuengan edo behatuengan. Eta batzuk esaten dute, honen desabantailetariko bat dela, harreman afektiboak garatu ditzakegula behatuekin. Hori beste teknika batzuetan ere gertatzen da, baina bereziki honetan ikerlari askok aipatzen dute. Behaketak motak, gai honen inguruan asko hitz egin genezake, baina kontuan izan, behaketa esploratzaileak ditugula, hau da, gai bati hurbilpen bat egiten diogunak, behaketa deskribatzaileak, hau da, deskribatzen dugunean egoera bat, edo esplikatzaileak, eta hau zailagoa da, hau da, behaketaren bitartez, portaerak edo fenomenoak esplikatzea oso zaila da, baina azken helburua hori izan beharko litzateke. Behaketaren egiturak eta mailaren arabera, behaketa egituratuak eta egituratu gabeak ditugu. Hau da, guk zer erabiliko dugu? Protokolo zehatz bat non agertzen diren zehatz mehatz zer behatuko dugun, edo modu ez egituratu batean egingo dugu. Hau da, nik ideia batzuk badauzkat zer behatuko dudan, baina murgilduko naiz, errealitate horretan da, egingo dut behaketa ez egituratu bat. Testuinguru eta baldintzen arabera, naturalak eta artifizialak ditugu. Gizarte zientzietan, ia gehienetan, behaketa ingurune naturaletan egiten dugu, baina kontuan izan ere, askotan, bereziki psikologian, esperimentuak egiten direla. Hau da, baldintza artifizial batzuk sortzen dira, eta baldintza artifizial horietan behaketak egiten dira. Eta gero, behatzaileak hartzen duen paperaren arabera, behaketa parte hartzaileak eta ez parte hartzaileak ditugu. Hau da, behatzaileak ze postura hartuko du?
bera ere bat gehiago izango da behatzen ari den portaera horretan, edo berak distantzia bat hartuko du eta behatzaile papera izango du bakarrik. Bueno, ze galdera egin behar ditugu behaketa bat egiterakoan? Bueno, argi eta garbi zehaztu behar dugu zer den behatu behar dena. Gero, ondo pentsatu behar dugu zer nola laburbilduko dugun. Hau da, guk fitxa bat egingo dugu, edo buruz lan egingo dugu, edo protokolo bat egingo dugu, edo ondo zehaztu behar dugu nola laburbildu, nola jasoko dugun behatzen ari garen hori. Eta gero, ondo zehaztu behar dugu zer nolako harremanak izango ditugun behatuekin. Hau da, nik beste espia klasikoa bihurtuko naiz, espia bat bezalakoa bihurtuko naiz, edo ez modu agerian egingo du nire lana behatuei argi adieraziz zertan ari naizen, edo ez diet esango, edo hori dena pentsatu beharra dago. Laugarren teknikara pasatzen gara. Eta hain zuzen ere, laugarren teknika Delfia da. Delfi teknikarekin postaz bidaltzen den eta galdera irekiak dituen galdeketa baten bidez, aditu talde bati, gai baten inguruan informazioa emateko eskatzen zaio. Hau da, zertan datza Delfia? Guk egingo duguna da, galdeketa bat prestatu. Galdeketa bat esaten dudanean, esan nahi dudana da, galderak egin ditzakegu modu irekian edo gaiak aurkeztu ditzakegu. Eta egiten duguna da, posta bitartez, posta elektronikoa izan daiteke edo posta arruntaren bitartez, Delfian parte hartuko duten pertsonei, hau da, 20-25 pertsonei, galdeketa bialtzen diegu. Galdeketa bialdu eta eskatzen dieguna da beraien iritzia emateko, beraien ikuspuntuak, eta bar. Jasotzen ditugu galdeketa horiek, eta galdeketa horiekin egiten duguna da, guk hor agertu diren ikuspuntu desberdinak ordenatzen ditugu, laburbiltzen ditugu, eta berriro Delfian parte hartzen dutenei bidaltzen diegu bildutako informazioa. Eta eskatzen dieguna da, osatzeko, bereien iritzia emateko, zehazteko, matizatzeko, eta berriro jasotzen ditugu, eta horrela egiten dugu behin eta berriz, taldekidei, hau da, Delfian parte hartzen duten taldekidei, informazioa bidaliz, guztiek ados daudela, esan nahi dut, ezer gehiago esateko ez daukaten arte egiten dugu prozesu hori. Zeintzuk dira abantailak? Oso teknika egokia da, denbora gutxi duten pertsonengandik informazioa lortzeko. Askotan, arazoak izaten ditugu, sakoneko elkarrizketa bat adosteko, edo eztabaida talde bat antolatzeko. Delfiaren bitartez, guk etxean betetzen den galdeketa bat izanik, pertsona horri bidaltzen diogu galdeketa, eta pertsona horrek nahi duenean betetzen du. Informazio iturri aberatsa izan daiteke erabakiak hartzeko zalantzak dauzkagunean eta gai bati buruz informazio gutxi daukagunean. Klaro, kanpo lana beste teknika batzuk baino errazago egiten dugu eta zentzu horretan merkeagoa da. Azken finean gaur egun posta elektronikoaren bitartez teknika hau asko merketu da, asko erreztu da eta horregatik garrantzitsua iruditzen zait teknika hau zuei aurkeztea. Anonimatu handia eskaintzen duen teknika da. Zergaitik, besteek, hau da, Delfian parte hartzen dutenek, ez dakitelako besteak nortzuk diren. Hain zuzen ere, Delfian parte hartzen dutenak nortzuk diren bakarrik ikertzaileak ezagutzen du. Eta, hemen zer gertatzen da, mundu guztiak dauka bere iritzia emateko aukera. Eta gainera, ez zaio mugari jartzen. Bakoitzak idazten du, bakoitzak ematen du iritzia, nahi duen tamainarekin, batzuk laburrago, besteak luzeagoa. Azken helburua da, informazio hori guztia biltzea eta gaiaren inguruan egon daitezkeen adostasun, desadostasunak eta ikuspuntu desberdinak aztertzea. Desabaltailak zeintzuk dira? Elkarrizketan oinarritzen den teknika izanik, Delfian parte hartzen dutenek arazoak izan ditzakete euren iritziak behar bezala azaltzeko. Kontuan izan, Delfietan idatzi beharra dagoela. Eta horrek zer eskatzen du? Bere ideiak, bere iritziak idazteko gai izango diren pertsonak. Horregatik batzuk esaten dute teknika oso teknika elitista dela. Hau da, ez du balio edozeinekin erabiltzea. Azken finean, oso pertsona nagusiak edo idaztera ohituak ez daudenak, ez dira egokiak onelako teknika bat aplikatzeko. Hemen ere ikerlaria Delfian parte hartzen dutenen menpe dago. Delfian parte hartzen dutenek gauza batzuk kontatuko dizkigute eta beste batzuk ez.
teknikaren abantailetariko bat da anonimotasuna eskaintzen dela, baina kontuan izan anonimotasun horrek eramaten gaitu beste desabantaila batetara. Askotan ez dugu kontrolatzen nork bete duen Delphi, hau da, nork benetan bialdu diogun horrek bete duen edo beste norbaitek bete duen. Eta nire aldetik besterik ez. 4 teknika aurkeztu dizkizuet eta espero dut modu ulergarrian egin izana. Agur eta hurrengora arte.